dira. Gure nagusiak gizarte honetan euren borrokekin, orain pentsio duinen alde, zema lan egin duten, besteak beste guk hezkuntza euskalduna gehitzeko, zema lan egin duten besteak beste bizikaran herri zoragarrian bizitzeko, eta sartzea nola aldatu den bebai, zer edu barriak ditugun, zema zaintzen gaituzten, gure zarrek bebai. Askok, guk baino sasoi hobea ere bai, orain, pentsa. Amuma eta txitxedanak, pentsa. Entzun, guk aurten zeuen alde egin nahi dugu EITB maratoian eta sartze osasuntxua eta positiboa eta, ikerketara bideratuko dugu bildutako dirua Bizibedi, bizipoza. Bizipoza, hori da, bentoaren 18an egun handia eta gora zuek eta gora EITB maratoia. Datazela gure lehiakidea! Pasa, arrura! Aritz eta Lier, Eden eta Irati, Lander eta Mikel, egia da iazki azitzarenean, zema maite ditugun gure nagusiak eta... nagusiak adinekoak. Nagusiak beste... nagusiak ere, bai. Gabon! Nik... vale. Bai! Txalo gero bat gure lehiakide! Aritz eta Lier, ze moduz? Eso ondo. Zoi nagusi hemen, Bueno, bai. Maite ditut nik, gure nagusiak. Laugarren saioa, bestak beste 1.000 euro irabazita, urrezko galderaren bat ere, egindako final bakarrean eskuratu zen dutelako. Gogoratuko dugu, Aritz, erizaina zarala. Zer da hori, hospitalizazio etxien, zer da zehazki hori? Da, hospitalean ingresatuta duen pazienteak etxean hartatzen ditugu, eta gu mugitzen gera, etxetara. Zuk eramaten duzu hospitalea euroak dauden lekura. Hori da. Hemen berbetan gauzelako Aritz, sartze osasuntxua eta bar, zelan aldatu da nau? Gaur egungo 60 urteko, 70 urteko pertsona bat ez da lengua bez? Ez, egia esan. Eta... Bai, gero jendea, zu esan dezbeza, sartze aktibo hori, eta sartzeare asko luzatu da baita, eta askok 70 urtekin oso... Oso ondo dauz. Gazte. Joaten da Aritz etxera, eta igual zain mazala berak ni, zer da? Bueno, Lier, zemat erromeria geratzen zaio noren gire li. Benetan? Pentsa. Benetan? Zelan zabiltz, Miluzen? Ondo, gustora. Aitarekin ondo? Bai, aitaz momentuz arazorik ez. Pentsasune baino edo? Bueno, espero nebana. Egia, ez dela berriketa, zenide batekin, telebiztara joatea. Bai. Ondo, esan dugu hemen, gero diruaren arabera eta banaketak egin beharko direla, baina Aritz momentuz izilita, ez dauka proiekturik, bai Lierrek bai. Basu berri bat erosi nahi zu? Bueno, esan inbida, ja erosio gule, eta orduen noin da finantziago inbidala hori. Bale, letrak eta hori. Lesan, etorri binintzen nintzen erostie, baina kontu da, ja erosi dugu, eta oin da ordaintzie. Besteak beste, saltzaileak ere nahiko du. Bai, hori da. Ari da Miluza ikusten gau bero. Orduen, lan asko egin beharko da gaur bai. Bai. Lier eta Aritz, ze pozik gauzen gu, zuekin, eta ongietorri, Eskerrik asko. Helen eta Irati Gabon. Gabon. Bigarren ez gurean. Tartean gozo, ez da? Oso, ondo. Bokadillo, na? Hori, ondo. Estropadatan esaterako komeni da, bazterretik, erditik joatea... Aurretik, oberena. Bai, naski. Eta aurrena iritsi, taldela. Miluzen atzo esaterako, aurreren zuek, finala jokatu, eta dagoeneko, 400 euro poltsikoratu ditugu. Ez da martxa txarra, ez da? Ez. Gaurko zehazmo? Berdina. Beste egitea? Edo gehiago aldela? Albaldima. Ondo, zuek ezagutzen ere ari gara bizkanaka, erizaintza, Helenek, eta zuzen bidea, Irati? Bai. Zondo, zenbagaren urtean ari gara? Bigarrena. Biok. Bai, biok. Ados. Eta zuk ere Helenen nahiko zenuke esaterako, honezakit Aritzi galderaren bat egiten duzun, ofiziari buruz, edo? Ez, hain ez. Bale, pensatzen ari da, zondo. Asmoa, Irati, ikasketa bukaguta? Oendik angezakit. Bale, zora garri. Ari naiz batea jokoan ondik ematen didaten. Iritsiko da zerbait. Zenbat urte aramazazu arraunean? 5. Nik 4. Ja, baina arraun urteak dira txakur urteak bezala, Bai, Egite dira luze. Tira, zerbait dira, azkenean. Ez diot, kirol gorra da. Bueno, behin oitutzu zehara ja. Lagundu diazu, Helen, ez duk esan, bai, oso gorra. Ez, puntuta zaudete ja. Bai. Eskuak eta... Gero bereziki, denboraldia amaiera gerturatzen ari dela eta zaindu beharra, elikadurari asko erreparatu. Zer moduz hori? Ondo. Hau esan da. Animo eta sorte hon. Lander eta Mikel, zer moduz? Ondo. Amen ondo. Etorri barri, animatu zari. Urdurik, baina ondo. Etortzen, Lander nondik?
Lekitxoetik datoz bizok. Bueno, Ondo, bikain. Mikel, zer zarie betiko lagunek? Bai, eskolatik, da onarte. Eta helburu oso handi bat dau hemen atzien, Konta. handi bat, Bai. Lander zakue eskuratuta zer erosiku? Potin barri bat neko gendun, da espau asko eruten, igual daukaguna konpontzeko. Barkutxo bat, alegia. Antzarretarako, potine. Gaur lehenengo bidarin ongurti izan da, Beste kuadri parte bateaz. hartzen, beste kuadri bateaz. Da, gerturatzen zaretela hor, antzara dagoen inguru hortara. Portu bat izan, atrapen bizu. Eta zuek hartu duzu sekula parte? Bai, potina duten, ez. Baina harrapaketan ez? Harrapaketan. Lagun bat. Aha. Eta Zu urtero gehiago, lagun bera izendatzen da hortarako edo? Lagun bera izendatzen da urtero hortarako? Bai, Indartsuena edo? ez teknika dakona eta, bueno, hortxe. Teknika, osak edo pisua be... Vale, ja, fizika, zematen, ezta? Ez, bueno, ezin da jun neudemoko gentia. Zergatik? Asko pisatu delako. Fizika, hori. Eta badauz hor neurri batzuk eta bai. Ba, 75 kilo baino gutxo. Hori da. Justuz, Jendea aritzen da entrenatzen hortarako igual? Ai, bueno, entrenatzen. Broma gutxi. Baina, bai. Eta pixatu goizien eta erropa kentzen. Boxeo moguan. Ondo. Lander, miluze badakizu, beste antzarregunel ez dala. Hau ondo pasatie da. Bai. Proba, potez pote. Eta zakua heldu lepotik aldela, eta etxera. Etxera. Hizkuntza sale, zara? Bai, bueno, hitz itxie. Gero, linguista dena oso ona, baina hitz bai. Iztun ona hori behar dugu hemen, Japoniera ikasten. Bai, saiatzen, bai. Zerko bait, adibide bat. Adultos. Gabon nire izena Lander da. Hori baina pizka gehiago, baina, esan. Konitxua, bat asino nama, Lander dez. Epa, pizka lekitxar gainera, Udo, Euskera oso lagungarri da. Oso ona. Japoniera ikasteko, ondo. Lander, lanian orain? Bai. Zer ikasita? Harreman internazionalak. Ondo. Bai. Bale, Mikel zegoen lanian? Bai, doktoretza itxon. Bueno, doktoretza ikasketak Lanak, egin eta gero, lan ederra. Lanian... Zan falta dugu? Odi galdia ez da itxen. Azperen, egia bargatu. Zer ikasita, ze orain adimen artifizialin eta zabiltz? Bai, nik informatika ikasi nuen Samamesen, gero masterra ineban Donostin, adimen artifizialekin lotutako gauzakin, da ono dina baitzen. ChatGPT uste ezagutzeko zuela, ChatGPT moduko gauzak eitxia, baina nire kasuan gehiago zentratuta medikuntzar luan. Ai ba! Gehiago pixat erabilgarria. Bai. Gut txorakeria galdetzen jardun beharrean. Gure adimentsu baino. Bai. Bueno. Bagoitza bere esparruan ez da. Eskaldiak eta laguntzeko eta. Horretarako oso praktiko edalako, ez da? Bueno, idea ja desberdina daukauz, hau ondik garatu inbir da, baina... Ja, gustatzen zait horrela, sarrera labur hortan, pixka bat zure tesi azalduko bazenu, ez da? 10 segundo dituzu. Denbo! Bueno! Ondo, judo itxasu bai, Mikel? Bai. Broma itxi hor duen zugaz. Bueno, Gerrikoaren zazpigarrena hasta berbetan. Zazpitxik, baina, bueno. Ze kolore da hori edo? Ez, ongo ez pasan azte buduan, judoko txapelketia izan zen Euskadin, Rodi Maian, da aukeratu inaben, itxeko, da zazpigarren gatu nintzen. Txalo bero bat, Ondo! Bigarren partia, zazpiginea. Bueno, txalo bero bat baita ere! Komediari txaloa! Lander denoik, Mikel ongi etorri eta ia ondo pasatzen madun. Dana batera. Beti. Egin horrela giltza bat zakuari eta eraman etxera, erne. Ju! Gau, zakuan! Jokoan! 54.000 euro borodi! Ondo, erne, filosofiako azterketa gainitu zuten, historian 10eko atera omen dute denek. Arratiko laguna! Batu bai! Bai, unio etorri. Ondo, eta ekin lanari Lander Mikel, zertan hasi nahi duzu, Ikusi makusi pentsa dugu. Bikain, Aritz eta Lier berriz. Zer nahi zuen? Fotokumeak, tribuar... galdezka, Fotokumea. Venga, fotokumea. Vale. Ondo, da tribuaren berbak, Helen eta iratintzat. Zoragarri, Aritz eta Lier, bertxotan hasiko gara. Venga, Kuadrilla guztietan izaten bada baten bat, ordainketa kontuak eta gehiagin maite zituena. Jende xurra, zematean. Txarko, Ez izan. Txirritatxok badu antza inguruan horrelako eren bat, eta bertxo hau eskaini Nork ez? Hori ere egia. Gozen, bada tipo bat gure, Kuadrillan. deba aldekoa, Gainera,
Beti ibili oi da, Tabernan, besteen kontu. Aurrera, Ordaindu behar dugun, garaian, beti pauso bat, atzera, 2003tik ez, du. diru zorrorik. atera. Ondo? Ondo. Ia, akats pare bat, 6,60 puntu. Elene eta Irati, hemen puntua banatzen nahi ditugu. Orain ulertu dut? Zer? Deba aldekoa? Beneta, txalo, eroa, txerita txori. Zuzu, ulertu? Ulertu agotazena. Deba aldekoa? Zuzora da, Oso fin, txerita txo. zuzora. Zer den, baina? Ondo. Listo? Alda Bai, listo, omenaldia egin da. Ondo? Aitortza, eta... Elene eta Irati, tribioaren berbak. Adjektiboak, dantzan eta denpora. Elene, xurra, diruzalea. Ketoa. Xurra, diruzalea. Zikoitza. Biosfera. A ver. Beleratza. Xurra, diruzalea. Zikoitza. Biosfera. Beratia. Arroputza. Beleratza. Xurra, diruzalea. Zikoitza. Biosfera. Beratia. Arroputza. Mukerra. Xurra, diruzalea. Zikoitza. Biosfera. Beratia. Arroputza. Urgoia. Geldoa, motela. Mukerra. Xurra, diruzalea. Zikoitza. Biosfera. Bereitia. Arroputza. Urgoia. Geldoa, motela. Ketoa. Tematxua, buru gogorra. Mukerra. Xaloa. Do, ausart. Amaiera da arte borrokan, trukean 50 puntu. Do. Ados. Lander eta Mikel. Zuek ala aukeratuta. Ze, orain da mutu egin gara, Begiak Arpe bat ipini birne bat, lagunentzako. Ja, bueno, ba. Ikusi-makusi hementxe elementuak. Ipuñetako kontzeptuak dira. Alfombra, lampara, katua, bota, ipotxa, sagarra, kalabaza eta takoidun zapata. Denbora, Lander. Katua, 3, sagarra, 6, kalabaza, 7, lampara, 2, bota, 4, alfombra, 1, ipotxa, 5, oh. Eta, takoidun zapata, 8. Aupa! Ondo? Mikel tesirako Landerren Oso jolastu dira. adimena ere ikertu, Ederto, un puntu oso ondo! Zora, Harri, ba, nuintzio batzuk orain edo? Ariz Lier, hartu lekua, Helen eta Irati bestaldean, Basuek? segi, puntu pilatzen. Donostiarrak prest, denbora. Pelukeria. Ia mozten. Umea ia mozten. Neharrez ia mozten. Pelukeria gaizki moztu dio ia. Alegia, Kejatzen da, zer gertatu da? Ia hori zaio. Ez, gaizti moztu diote ia. nola dago bera? Negarrez, triste. Triste dago, Bigarrena, zaleak etorri. zer da, zer da? Famatua. Flamenko flamenkoa. dantzaria. Zertan ari da? Klaketa ez. Nola hitz? Klaketa jotzen. Raketa, Flamenko Zehazki nola egiten da, hor, Lier? dantzatzen. Flamenko dantzatzen. Zer jotzen ari da? Kreskitinak. Bai, bueno, hirugarrena? Arin? Diskotekan dantzatzen. Diskotekan ligatzen. Bai, Bata besteari. bai, ligatzen ari dira. Ondo? Ia, hilea Esan pandegian, eta? Triste. Bai. Triste atera da. Eta zer Ados? zaten? Esan dugu, denbora zango. Izkitinak. Denbora azkampo esan omen dute eta... Trisketiña. Ia, Izkitinak. ze egoerak tokatzen daizkien aita semei, elkarrekin ligatu diskotekan, batean, bat hilda beste autoskia egiten. Ondo, Planetarako prest. Bai, eta, Mikain, hori behar dugu. Bi asmont eta berroine puntu!
Aritz Aitaliar. Ei, nahi duzu nire etxera etorri. Eta, bueno, batera egiti gara, eta... Elena Irati hartu lekua, Lander eta Mikel bestaldean. Opa, lekitxo, Opa, da. Hor. Demora. Modeloa. Bai. Jauzi, modela jauzi egin. Modela Gazte egin du? jauzi. Takoia apurtu, taloia apurtu. Orkatila. Orkatila apurtu. Bai, ondo. Jurritu, aportu. Gidatzen, atzeruntz, zozeri kontra emon. Bai. Zer? Atzeduntz. Kotxea. Kotxea, atzeduntza, giratu. Eta zer egin du? Ostropo. Istripua izan du. Istripu, bai. Txokain da. Vale, ondo. Bengan, ardun, erditzen, Bai. eta Bestean zertan ari da. erizaina laguntzen erditzen. Bai, fuerte gainera, Sokatia. Bilbor esteari heldu eta Bai, prestatu dugu ja Elene bizitzarako lela modelo oso ondo. Eta gero ja erditzeko preso bai, Pasarelan izan zara, erditu zara. Haze bidaia, Ederto, dana, gire baina puntu! Zek inicio gile... Trebak izango zarete. Bueno. Bai, hartu lekua. Durangarrak. Aita semeak bestaldean. Ekarra burtu bidean, ez da? Zorteon, eta animo, eta... Ozen, denbora. Arin? Sukaldatu, Bai. arrautza, Bai. arrautza frijitu egin, Bai. Eta? Puskatu inda, saltatu indizu olioa. eta olixo egota. Eta zer gertatu zaio? Zipristen du indiota Zipristen du erre. izara. Bai, oso ondo. Kuadro bat, markue, telebista, zenbatu, Bueno, Amar, zenbatu. Lotu kontzeptuak, Matematikako lerroak egiten. txegolanak egiten. Ez, Kuadroak, kuadro txikiak. zer da? Kuadro txikiak. Batuketa, Ez? matrizea. Kuadro txikiak, lauki txikiak. Bueno, izulan egiten da. Zer da hori? Geometria. Biderketa egiten. Eta hirugarrena, bien artean. Motorra gidatzen, Ez da mo- frenue, Jauzintzera, zara. jauzintzera. Zer da? motor gidaria, Ez. Harrapatu indu motorrakin, Ez da motorra? bizikleta. Ez. Patinete elektrikoakin. Bai. Vale, patinete Harrapatu elektrikoan indu- arrapa itozu Bai, harrapatu du, ondo, eta? A ver, kuadro bat, kuadro txikiak. Sudokua! Eh? Sudokua! Hartu lekue! Sudokua egiten, igual pentsatu aputxu. Bai. Gainen eta... Aipatu dira, Ondo. magiak, eta matematikak, eta... Ondo. Ondo, bi, berroina! Puntu zuen zat. Eroglifiko batzu. Jalitz eta lier. Asmatukuz. A ver. Ia, lehenengoa, denpora. Uda pasatzen dut. re, Do. Nor da? lete, Benito Lertundi, Vale. uda. Egin erabilketa? benidorren, Bai. Ondo. Jode. Benito Lertundi handia, Benito T eta D hori aldatzen ditugu. Benido eta renotan daude. Benidorren. Ederto. Ja da, erogli hori, nabardura, benidormen da, baina. Benidor da guretzat. Bai, Benidorren nau. Benidormen. Benidorren nau. Ondo. Bai. Deskubritu dugu ja Benidor. Bai. Orduan ez esan Benidor. Benidor. Aritz eta lier, bigarrena denpora. Askar, pasa zait? Mart. Bai. martxoa, Bai. Martx, otxoa, oken dute, martxoa, martxoa. Martxoa. Bazarete bi, Lander? Asi arramenera duta, ondo. Eun puntu. Elene Irati, eroglifikoak ateioka, lehenengoa denpora. Baratzetik hartu dut. Beren... Bai? Beren tatua. Ja? Berenjena. Bai! B letra ikusten dugu eta hiru zatita mandatuta daukagu eta zer nahi dugu eren hori. B eren eta jena, azpian beren-jena. Osondo. Ja da, eroglio alberginia ere zaten dela, baina... Benidormeko Ari naiz. Alberginia. Etxaitzen, bizkarat erogliorekin. Zaitxu maite igual. Ah, bale. Aprobetxatu. Ondo. Neu bakarrik maite nau. Alberginia da eroglio. Bale? Ez zu betuko. Ja, egia. Bai. Elene Irati bigarrena denpora. Beti zabiltza. Txetan.
Ze berezitasun dauka? Txe beltzan. Txeta nor gehiago? Txeta Erretratua. Nor da? Noren norpegia da? Txe gebara. Txe gebaratan. Ez. Tan gerabat. Txe gebara bai, baina beste Lauda. gegara behar dugu. Txan magoa da, txez mozorrotuta, orduen txantxe bat da. Txantxetan. Artzila mortxila. Bigarrena falta, 50 puntu. Che Guevararen esan mitikoa, ez da, artzila mortxila. Asko esaten zuen berak, noski. Beste zezer? Ez, ondo. Ah, ondo. Bakea Lander eta garbu. Mikel, asmatuko ez zer? Saietuko gara. Oso ondo. Lehenengo hieroglifikoa denpora. Zein koloretakoa da? Izena horrena. Bai? Eskarlata. Bai. Lehoi erregean agertzen den eskar eta lata bat. Eskarlata. Zein juz jarri eskarlata ojara esate baterako? Ja. Hieroglifikoetan neuk bat emat Gozatzeko, asmatzeko? ez da? Bai. Asmatzeko ez bestela ere. Bai, eskar ez dakit ordan. Ja. Orain Lehoi bai, erregea? orain bai. Zer? Ez, bazarra armatu Oso nago. gaiztoa bera, Bai. Ez? Hori jakinen berda, Hori da, dituen, no? Mikel, ados nau, hori jakin behar da, Ia bigarrena badakigu, denpora. Azterketan aterako zaigu. Nor da? Sirenita? Ez. Ez, euskalduna. Mia bat edo... Pertsanaia. La mia. Venga, Medusa... izena. La mia. Beien, Q. bale? Q-A. La mikoa? Ez da la mia izena. Pertsonaia bat, euskalduna. Handiena. Ai, bai. Mari. Jode. Hanbotako Mari. Bai, claro. Mari, Q, eta Mariren azken zatiari, Mari Kuri. Opa. Begira. Gustatu zaizu hieroglifikoa? Ba, Ez du asmatu, baina... bueno. Berrena, puntu lekitxora. No, bueno, bide batez berriz ere gogoan izango ditugu, miluze veteranoenak noski badakizu egite maratoia aurten zarzaro osasuntxoaren aktiboaren alde bideratuko dela, zuen ekarpenak egiteko bizuma ere aktibatuta daukagu. Abenduaren 18 izango da egun handia. Segi hortan, eutxi goiari! Bizipoza! Bizipoza! Aupa! Txalo ero bat! Hor, nabarmen txalo ero bat! Aupa! Bizipoza ematen du komodinak, Bai. Ozen ba, lehenbizikoaren bila, Aritz eta Lier. Maitasunek ekintza alda. Ja? Noiz jokatu zen lehen aldiz Euskal Herriko ardi moztaile txapelketa. 25ean. Badakizula, Aritz. Abaino izan da? Zantzinen bertan? Ez. Bokala? Ba, ikusgarri izango da, Oso ondo. Bai. Eta entzun? Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ene maite bioko lasean, olatu zipristin artean. Gulakoa, Gustadazte? Noren abestia eraman du adimen txuktu morro landera, nola baita, ezta? Ega estiloa, Alaitz eta Maider, Oskorri, Maixa eta Ixi, Arruntza. Oskorri. Alaitz eta Maider. Untza. Iluntzean uraren Eta Ixiar, bastima. Baten argia, Otoriztoa bea, noski. ene maiten bioko Aurrera. lasean. Nola du izena Mikel Paga diren lehen eleberriak? Estraurtarak, sozio! OHE, aiba dios! Bisita! Bisita. Ederto. Pagadi. Bokala? Aurrera? Bai. Ba, entzun hau ere. Axunklakla, jospantoni brujit, Audio hau moztutarako. ostu da beleon pepenetik. Zer, ostu dabe, Oskorriren kantuaren arabera. Axuna, legatza, Josep Antoni, dirua. Axuna. Legatza. Lehatza Ostu dabe, leon pepenetik. Axunklakla. Bokala? I. Maitasun ekintza alda. Saiakera bikote edo? Nahiko lan? Ez. Ba, azken errondara orduan. Ze koloretakoa zen Priscila.
gorria, horia, beltza, morea. Horia. Noski. Kali, mero, ta, ristila. Bale. Bokala? Barkatu. Bai. O. Maitasun ekintala. Komodina irabaztea bai? Ondarretan esaerak bihotz batekin indartzea. Maira hori. Gu, bai. Karo ez da. Komodinik ez, baina beste bi ditugu eutxi. Aukerei, Elena Irati, zebunetik abiatuta bigarrena. Bana ez bada ere. Beste zein izen ez da ezaguna euskal balea. Sardako balea, balea grisa, balea urdina. Zere, arrunta. Balea grisa. Lander, Mikel. Sardako balea. Ondo. Hirukoa, bai. Sartu da, bokala. Elena Irati, entzun. Non bukatu behar dugu gauza jo, jazki? Norena da, nik oien, norena da entzun duguna bestia. David Guetta, Calvin Harris, Alice DJ, Black Eyed Peas. Nik oien zuzien. Calvin Harris. Errebotea? David Guetta. Alice DJ. Bai, horixe. Bokala? O. Elena Irati aurrera. Zein da euskal antzerki konpainia bat? Kolpaka, tantxaka, saltaka, bueltaka. Tantxaka. Osondo. Eta bokala? Aurrera? Entzun. Berriro diot, non bukatu behar dugu gauza jo. Zenbat bi entzun ditugu. Bi. 12, 15, 19, 23. Errotea. Emeretzi. Ondo. Bokala? I. Eta ze aukera? Saiakera edo... Elena Irati azken erronda. Nola du izena Donostiako zubi honek? Kontxa, Tabakalera, Victoria Eugenia, Maria Cristina. Maria Cristina. Osondo. Bokala? O. Ez da gurik, arrastu dabe bai. Eta, askatu beharko egon nuke, bada espedere. Bai. Alarma bat nahikoa ez eta beste 9 jarri. Ondo. Komodina! Lander eta Mikel, gertu izan dugu. Hau da zuena, Eutxi. Pauso egitea da honena. Nork sortu du 60. Durangoko azokako irudia? Nesgrafek, Iratxe Erreparazek, Asisko Urmenetak, edo Zaldieroak. Iratxe Erreparaz. Bai horixe. Oso ondo. Bokala? Aurrera. Ay, no les encanta. Ay, aztu zait. Preso. Ze hitz ezabatu dugu Gose taldearen abesti honetan. Gerrikoan, alboan, ohean, besapean. Ohean. Ohean ilaski gau. Hori neulaster. Gerrikoan. Ondo. Oso ondo. Bokala? Aurrera.
Nola du izena argazkiko eskulturak? Miguel, Ángel, David, Eduardo. David. Miguel Angelena, hori da. Bai. Bokala? Bat edo bat. Bai. I. Florentzian dau. Kusi honik, Erra. Eta? Boa. Ia ba. Ondia gainera, ez da? Ba, maite mindu, da bai, estatua eta. Rizkoa, ez da? Gogorra da. Lander Mikel, ezin konkistatu, aurrera. Paso doble bat Lasturko plazan, txintxarro irekita egongo gaztan, zapi bat buruan abarkak koinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan. Nola du izena Sune artistaren kantu honek? Lastur, txintxin, txitxarro, oso doblea. Txitxarro. Hola da. Bokala? Zer? Parkat. Pausoz pauso egitea honena. Aukera daukazue? Komoina lortzeko edo? Azken errondara. Bai. Animo. Zein da joko honen izena? Pac-Man. Pac-Man. Bata da, bai. Eta? Bota? Pausoz pauso egitea honena. Zer? Hobe da oinez eta segurura, eta ez saldiz eta zulora. Trostan. Ondo! Komoina etxera. Ondo! Markagailu bakalidanok, 360 puntu! Durangon komodinikez, 280 eta komodina Donostian, Lekeitio, 210 eta komodina. Zein da zuzena? Eutxi, adukerei, talde bat agurtu beharko dugu, proba hau eta gero. Aritz eta Lier, sare barik. Zeuek hasi eta lehenengo errondan, fikziozko txerrien izenak dira. Gunter, Porki, Pepa, Porketa, Babe, Pigeon, Muku, Ham, Pua, Miss Piggy, Piglet. Pepa. Pig, hau izena. Porki. Lunitun bai. Piglet. Winnie the Poohen laguna, hau. Gunter. Sing filmeko txerria. Baby. Ausartena. Ham. Toy Storyko txerria, bai. Venga, bota, ez da hil. Miss Piggy. The Muppet Show telesailean hartzen zen. Komodina. Urrezkoa. Bai. Moana filmeko Puari esker, 150 puntu. Donostiara. Bigarren erronda. Elena Irati zeuek abiatuta, abeslari ingelesak dira, edo ziren. Elton John, Charlie XCX, Amy Winehouse, Adele, Phil Collins, Ed Sheeran, Celine Dion, Harry Styles, Bono, Leona Lewis, Sabrina Carpenter. Adele. Tottenhamen jaioa. Ed Sheeran. Bai. Elton John. Sir Elton John. Harry Styles. Redditch, herrikoa. Phil Collins. Londreskoa, bai. Amy Winehouse. Hiriberekoa. Tandem, hau zakuen. Leona Lewis. Azken erantzuna. Komodina. Cambridgeen jaioa Charlie XCX. 150 puntu, lekitxora. Eta azken erronda hirugarrena, Lander Mikel zebek hasita. Logoan izarren bat duten markak dira.
Subaru, Paramount Pictures, Heineken, Estrella Galicia, Pepsi, Toys R Us, Mercedes-Benz, Converse, Audi, Starbucks, Lay's. Heineken. Izargorria. Mercedes. Logoa bera da. Estrella Galicia. Oso ondo. Paramount Pictures. 22 izar. Hor zirkulo hortan. Converse. Oso ezaguna hori bai. Toys R Us. R iziaren barruan bai. Subaru. Azken erantzuna sailkapena jokoan, Aritz eta Lier. Starbucks. Bizirik aita semeak. 140 puntu Durangora. Eta oraintxe, argitu da guztia, 510 Durangon, 230 Donostian, 570 Lekeition. Izar bat gora bera, Eren eta Irati, borrokan abaitu gara. Baina hausi antza, bigarren saioa, biluzeko azkena. Zer diogu? Motxa. Bai, ez dakixiago nahi. Bai. Beste finaltxoa jokatuta, baina gogoraraziko dugu, aurrekoa jokatuta, 400 euro eskuratu dituzuela. Horrekin zer egingo dugu Irati? Ba, igual gordeo, bideian bat. Ospatu etorri zaretela, bai. Ospatu gure alde, nahi baduzu, Apo, bikote, segi arrunean, Sokatira bezperatan. Aita semeak, sendo. Bueno! Larri. Hortxe. Orain bai, ez da? Bai, oin bai. Askotan aipatzen dugu, Miluzen saio asko egiten dituenak, badaki zer den. Eza sufritzea, hilzorian egotea. Bizirik zarete. Bai, jarraitu. Zarka gabat elkarri edo. Ja mongo. Elkarri. Zaka aita semeari, Eta bitartean lekitzarrak. Lier, gogortut, emondu, Listo. Lekitzarrak? Ondo, lehenengo almugia nortu dugu. Bai, ez da? Egin un espero, bai. Oso saio polita jokatuta. Eskerrik asko. Sokatira lander japonieraz. Soka. Keba. Ja, falaz dezigu bit, soka eta tira, ez da? Bueno, urrengorako ekarriko duzu prest, momentuz aurre egin honi, aldela, sokatira honi, alegia, erantzuten lehenak aita semeak, hartu lekua, goazen, sokatira. Demora, ze herrialdetakoa da Gouda gazta? Frantsesa. Herberetakoa da. Zein animaliari diozu beldurra, xenofobia badaukazu? Sugea. Txakurrari. Nafarroako zein udalerritan dago Olibako abateen jauregia? Paso. Zarrakazelun, zein kontinentetako ibaia da Oder? Europa. Oso. Zer esan nahi du italierazko stella hitzak? Ixarra. Bai. Eta zein metal taldetakoak dira sodioa eta potasioa? Metalerdiak. Alkalinoak dira. Zenbat punta dauzka sokatirako soka normalak? Bi. Zein hamarkadatan gertatu zen Municheko konferentzia? Hogeita hamar. Zein udalerri izan zen Gipuzkoako hiriburua Donostia berriro izan aurretik? Hondarribia. Tolosa, mesedez. Euskal mitologian nola deritze harri handiak botatzeko ohitura zuten erraldoiei? Tartalo. Gentilak, Gipuzkoako zein udalerritakoa da gozo-gozo erromeria taldea? Xabier Gabiola. Andoaingoa, gure alfabetoko zein izki da zazpigarrena? G. Oso ondo. Zein filosofo italiarri esleitzen zaio helburuak bitartekoak justifikatzen ditu esaldia? Maquiavelo. Ondo. Zein kiroletako lehiaketa da ASP World Tourra? Saskibaloia. Surfa. Zein da Kentzazpiren ilargia abestiko lehen hitza? Itxasoa. Esaiozu, zein urtetan hasi ziren gure zirkuko lehen emanaldiak? Esaiozu egiari. Lander eta Mikel daudela Miluzen. Zela zauzien? Horra jarritzen du? Posik, Bai, bertxio berria. Superposik, egin esan. Mikel Lander oso programa nahi zui, Ja, hau bai, bezez, azken lantxoa. Pozik, japonieraz? Yorosku? Bai, lasai. Yorosku? Yorosku? Bai. Gu ere oso Posten naz. Gu ere Yorosku, claro. Zuek ez dagoeteaz, noski? Lander, Mikel, urrungo Miluzen, zeuen zainku. Eskerrik asko!
Finalean dira berriz ere. Lier eta Aritz aita semeak pozik. Bai, oso. Noski, zakua irabazteko prest. Esan txarte gongo. Edo zer egiteko prest, zakua irabaztearen truke? Edo zer. Machiavellorekin ados zaude edo ez? Edo zer. Helburua justifikatzen du. Helburua Machiavello, Errepasatuko dugu kopurua eta eman buelta bat. Vale. Jokoan ditugu Miluzen, Erne, 54.000 euro. Epa! Ni jarriko izateke pizkat machiavelliko egia zan. A ver. Eta, zorionak, historian amarreko beraz, Igorreko eta bueltako lagunak, Arratiako. Bueno, amarreko etxekuei emango diegu, entzun, kamiseti, Izan, Miluze. Hau esklusibu, da badako zui hau, zuek? Ez. Nik ere ez, esango dut, berriz. Nahi zuie kamisetie? Gu bai. Aplikazioan. Irabazi. Entzun, eta gero... Gero zer? Bakarra dakotelako, bestela, eske oso gustora banatuko dut, Oso gustora banatuko. Iaski dauka bat? Bai. Eta beste erogliok. Eta gero, bueno, badakizue landetxetan egonaldiak eta barreta bar, orduen hemen, gurekin bat egiteak saria dauka. Lier eta Aritz. Geografia zale? Bueno. Bueno. Galdera egingo dugu, ibaiei buruz hitz egingo dugu. Ibaiak. Badakizue erreka batzuk oso luziek izan arren, herrialde baten barruan daude, Mississippi bai esaterako. Beste batzuk, herrialde ezberdinak zeharkatzen dituzte. Adi galderari, ez bat, ez bi, ez hiru, ez lau. Gutxienez, 5 herrialde zeharkatzen dituzte denbora. Rinek, bai edo ez? Amazonas? Ez. Nilo? Volga? Bai. Danubio? Bai. Yangtze? Ez. Mekong? Bai. Paraguay? Bai. Ural? Bai. Níger? Bai. Eufrates? Ez. Egia estatu egingo dugu. A ver. Bakatz bakarrik. Gutxienez 5 herrialde zeharkatzen dituzte. Amazonas ez, eta... Gutxienez 5. Eta Paraguay, hau ez, Paraguay, pasa? Eta Amazonas, bai? Holan faltako zan bat. Bai, bai ez datu. Osa, bat ondo bestia txarto. Zein? Paraguay bai. Vale, eta baina atarabida, osa... Mekonatera. Atarabide bi. Mekonatera. Bueno, honek, seguro. Bai, Eufrates, Mekonatera. Eta beste bat. Eta honek, seguro? Nik ez dut ez egot. Nik erratako dugu. Eta badakau beste behaztapen bat? Bai, teko gu beste. Bat, aldrebez. Bueltatu... Niger, Mekon... Eta hau... Amazon... Paraguayona... Eta Eufrates pasako dugu. Eta holan... Eta Mekonatera. Baina holan izan desei, izan da gehiago. Bat zaket. Ditxoin, hauetako bat. 8 segundu, hauetako bat. Hauetako bat... Ez da egit, seguro? Volga. Eta ez da. Volga igual dago... Rusia. Denpora, Lier eta Aritz, urrezko galdera. Ibai batera zurtzen dituzte urak bik. Paraguay. Eta Ural. Zer moduz? Bueno, hortxe, baina, bueno, zakidu. Hasi gara ondo, baina gero... Asko liatu gara. Nilo, zei bai garrantzitsua. Bai. Gizateriaren historian, bai? Egipton itxasoratu arte, 6 herrialde zeharkatzen baitituzte, 2 adar nagusiak, bai. Danubio, bai? Hauxe, munduan herrialde gehien zeharkatzen dituen ibaia. 10 guztira. Guau! Zederra. Mekong. Himalaian jaio, eta Indotxinako penintsular arteko bidean 6 herrialde zeharkatu.
Ezezko eremuan Paraguai. Gertu da, Brasil, Bolivia, Paraguai eta Argentina. Bustitzen baititu. Bolga ezezko eremuan. Eta aritek aipatu. Rusia. Eta Errusian soilik. Jantzi, ezezko eremuan. Txinan jaio eta Txinan itxasoratzen da. Baiezko eremuan Rin. Suizatik Herberetara 6 herrialde zeharkatuta. Baiezko eremuan Niger. Ginean jaiotzen denetik, Nigerian itxasoratu arte, 5 herrialde. Amazonas. Aldatu dugu, baiezko eremuan zuzena da? Hirurak ez ezko dituen Amazonasek 3 herrialde zeharkatzen ditu, Uralek Errusia eta Kazakhstan eta Eufrates, Turkia, Siria eta Irak gurutzatuta. Baina pozik. Bai. Libertaritz, alkarri izaten, ondo, euro, gehiago, eta 1.000 euro eskuratzen baditugu, urrezko galerari esker? Ondino beto. Asko zobeto. Hori da. Ibai batera izurtzen dituzte urak, bik. Paraguai aukeren artean. Parana, Ibaira isurtzen baititu urak, eta honek Atlantikora. Beste 1.000 euro? Lierreritz. Urrezko galderan espezialista. A ver. Hau da miluzeko momentu honena? Nerviosena zauzena bai. Lierreritz! Ural, zuzena da. Eufrates behar genuen, hau pasue! Lierreritz, nagikain, beste finala jokatuta, 1.400 euro Durangorako ibai bidean. Hau pasue, sei hortan! Eskerrik asko etxeko Iorke batigarren plazer batzuekin, gau ere mentxe goti, Gabon!